Gabon eta ongi etorri Gedar Telebistako Burdinesia programako lehen saiora. Gaurkoan, azken urte eta erdian guztion bizitzak zeharkatu dituen horretaz hitz egingo dugu. Pandemiaz eta haren kudeaketaz hain zuzen ere. Badirudi, COVID-19 ari hartutako neurri murriztaileak apurka-apurka lehuntzen doazela. Zenbaiti atentzioa deitu zaio pandemiaren amaiera posible batetaz hitz egiteagatik, baina Nafarroan, iparraldean eta Euskadin hartutako neurri ezberdinek argi erakusten dute egoera hobetzen ari dela apurka. Txertaketa portzentai altuek kutsadura tasa jaitsi dituzte. Tabernak, ikuskizunak, emanaldi ezberdinetako aforoak igotzen ari dira, ordutegiak luzatzen ari dira eta neurrietan malgutzen nabarmen bat nabari dezakegu. Pandemiaren ilunabar honetan, gaurkoaz eta orain artekoaz hitz egingo dugu. Pandemiaren kudeaketaren izaeraz eta gazteen kriminalizazioaz. Ongi etorri. Europa está en guerra. Europa está en guerra. Estamos en guerra. Quien quiera paz, se prepare para la guerra. We must act like any wartime. Nous sommes en guerre. Gabon eta ongi etorri guztioi, nire eskuinetara Peio Ormazabal, ongi etorri, Nadia Perez, Kaixo, Gabon. eta ezkerretara Aitor Bizkarra, ongi etorri, Eskerrik asko gonbidatzearren. eta Jon Agirre. Gaurkoan, pandemiaren kudeaketaren inguruan hitz egingo dugu, baina horretan sartu aurretik aste honetan zehar ikusi ditugun hainbat albiste ekarriko ditugu gurera. Nahi duzuen moduan eta motzean komenta ditzazuen. Ikus ditzagun albisteak. Euskal Herriko Gazte Topagune Sozialistak badu data eta tokia. Urriaren 8tik 12 egingo dute egitasmoaren 2. edizioa. Gazte Koordinadora Sozialistak eta ikasle abertzaleak antolatuta 5 eguneko egitaraua izango da Altsasun hitzaldiak, erakustaldiak, kontzertuak, formakuntza, kirola, denetarik izango da 5 egun horietan. Gasteizen hil eginda osasun sistema publikoak arreta ukatu zion etxegabetu bat. Irailaren 8an Txagorritxu ospitalean zendu zen Koldo Arribilaga bihotzekoak jota. Osakidetzak hain zuzen duela 13 hilabete ukatu zion bihotzeko ebakuntza, operazio ostea igarotzeko etxe bizitza egokirik ez zuela argudiatuta. Izan ere, 2019an etxegabetu zituzten Arribilaga eta bere ama Gasteizen. Gauzak horrela, lokal batean bizitzera jo behar izan zuen Arribilagak. Hain zuzen, egoera horretan zela ukatu zion Osakidetzak ebakuntza. Efemeridetan 10 urte bete dira Bilboko Kukutza 3 gaztetxea desalojatu zutenetik ertzaintzak 2011ko irailaren 21ean ustu zuen Bilboko gaztetxerik handiena zena. Desalojoaren aurkako protestetan 55 atxilotu, 100 gora zauritu eta 63 auzipetu izan ziren zaharrak berri. Azken asteetan Errotxapeako eta Asparneko gaztetxeak ere desalojatu dituzte. Desalojo arriskuan dago berriz Gasteizko Zentro Sozialista, Gasteizko Kontseilu Sozialistaren eta Errakiren salaketa kanpainak desalojoa atzeratzea lortu badu ere, usteko arriskuan dago zentroa. Hain zuzen, desalojoa bertan bera uzteko eskatu diote eraikinaren jabea den Laboral Kutxari. Espainiar estatuan gutxieneko soldata 15 euro igotzea adostu dute Espainiako gobernuak eta Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek. 2021 urterako hitzartu dute igoera hori. Negoziaketen ostean, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek babesa eman diote Espainiako Lan Ministerioaren proposamenari. Gutxieneko soldata gordina beraz, 975 eurokoa izango da orain.
Gasteizen hainbat emakume jazarri dituzte abortuak egiten dituen Gasteizko klinika baten aurrean izan ere, abortuaren aurkako 40 días por la vida talde katolikoko zenbait kide klinika aurrean jarri ziren kartelak eskuan. Abortuaren aurkako kanpaina hasi dute Gasteizen. Donostiako Askabide klinikaren aurrean ere ohikoak izan dira abortuaren aurkako taldeen protestak. Iazko urrian ekin zioten egunero klinika aurrean protesta egiteari eta hainbat hilabetez luzatu zuten jazarpena. Tira, Peia, zurekin hasiko naiz. Bai, nik aipatu nahiko nuke 10 urte bete direla kukutza desalojatu zutenetik, eta badela efemeride gazigo oso bat ez da esan dezakegunez. Hau alde batetik badela gaztetxe bat lortu zuena bere garaian Rekalden errotze bat, lortu zuena gaztetxearen defentsan ere mobilizazio gaitasun handi bat, baina badela ere porrot baten efemeridea ez. Eta kezkatzen batzutan nola erromantizatzen diren igual zenbait mugimenduren baitan horrelako gertakariak, baina okupazio mugimenduan historia bada mobilizazio, baina porrotez porrot mugitu izan den historia bat ere, eta horregatik uste dut porrot hauetatik irakaspenak ateratzeko unea ere badela, ez? Efemeridetatik arago ere aipatu da errotxapea edo Asparneko gaztetxean desalojoa azken hilabetean, edo baita Gasteizko zentro sozialistak bizi duen egoera, orduan hori, aipamen hori nahiko nuke, ez? Azkenean porrotatik ikasi, gaitasunak zentralizatu eta horrelako egoerin modu eraginkorrean erantzuteko beharrean arreta jarriz. Irakaspen ona. Nadia? Bai, nik gai aldatzen pixkat, baina baita ere ikusita badala gai nahiko potente bat, komentatu nahiko nuke, azken astetan Gasteizen emandan gertakari ez, talde ultrakatoliko horiek edo abortun aurren hartzen duten postura horietan, eta bada gai importante bat, uste detelako noski, ekintza horiek guztiz despreziablek dien ekintza batzuk diela, eta figura horiek ere guztiz burrukatu behar dien figura batzuk, baina batez ere, gaiek hartzen du garrantzi edo harritzen ditena gai honetaz da, ez dela lehenengo aldia hau gertatzen dana, askotan eman dien gertakarik die, urte honetan bertan uste Donostin martxo aldea ere olako gertakari eman izan ziela, eta ze gaitasun gutxi edo ze muga goten dan hoien aurren soluzio real bat planteatzeko, ez? Askotan ez dalako alde batetik figura hoien testu inguru edo hoiek sortzeko testu inguruei kontutan hartzen, eta beste alde batetik horren aurren ematen dan soluzioa nun aldarriedan nire gorputzan nire erabakia ere, ez dan kontutan hartzen bakoitzan borondate hoi mugatu edo moldatzen duten testu inguru hoiena, ez? Eta orduan bai garrantzi ematea bintzat gai hauei ikusteko hauen soluzioa planteatzeko formak ze puntutan kokatzen duen hauzie, dela reprodukzio biologiko nauzi osoa, eta aldarri mugatu dietatik haratagoko proposamenak iteko beharrezkotasunea. Itor? Nik ohar bat nahiko nuke egin gutxieneko soldataren auziari buruz. Oker espanago berriak edo titularrak zioen nola Espainiako gobernuak eta bere sindikatuek adostu duten gutxieneko soldata igoko dutela eta bar. Ara, zehingo dute ba. Oinarrizko bizibideen garestitze etengabe hori geldiarazi esan nahi dut. Gutxieneko soldata igotzen baldin baduzu, garestitze horren inflazioaren azpitik etzara inondik ere soldata igotzen ari. Jaisten ari zara. Orduan, hori DBH bateko gaztetxo batek uler dezake. Ez da ongi azaltzen nahi zen. Nire iruditzen zaita, adar jotze gutxa dela, proletalgoaren bizi baldintzak sistematikoak suntzitzen ari diren garaian esatea zinikoki gutxieneko soldata igotzen ari direla. Ez, haizu soldata berantz eta berantz doa. Zuk nominalki 15 euro igo dituzun arren, irailerako zena. Eta, niri iruditzen zait jada ez dakitela zer egin, jendeak estatuarekiko konfidantza berreskura esan nola ditezatearen. Hoixe. Jon? Nik bai peionuk esan duen aritiken, nahiko nuke azpimarro baita ere ez, garai hortan, pixket baita ere horri, buelta hortan ibili ginen momentutiken, gertutiken gaztetxe mugimenduen koordinadorak eta garai hortan baita ere aizienien alan olako erantzun posible batzuk edo elkarlaneko esango saiakera batzuk egiten, olako desalojo gelditzeko eta bar,
beti geldu izan diela, gaitasun handia zituen lekuetan emate ziela olako esperientzien gaur egun indigen gogoratzeiteun, baina inoiz ez deula euki kapazitatea bat benetan baterauta olako proiektuek defendatzeko esango dugu, eta zezanik ez, askoz eta gaitasun txikilloguek, herri txikillogueta eta mugatzeien espazioetan, ez? Hortien aipamena, adibidez, erraki bezalako esango du proiektuek, maigaini jartzeituen zea berriei, proposamen berriei, ez? Nola bintzet atento heldu berkoen ilogen, bintzet kontuen izan, eta errespetuz behitu bintzet, ez? Nik izango nuke gure belaunalditatik etorri dela baita ere, igual kritika handienak gu ez ginen nintzen, benetan horren aurrien ezerre proposatzeko gai. Eta, aipau gau duzaren baita ere, Gasteizko pertsona honen eriotza, aipau nahiko nuke ez, nola, esango dugu, jartzitula maigainien sistema honen esango azken egunetan o azken denboralditan jarritun bi auzi nagusi elkartxokatzea dela etxe bizitziena eta osasun gintziena ez, bai moratoria bat ondalako eta bestetik osasun gintza munduko honena eulako eta hemen erakustea bioien gezur ondiena plasmauta pertsona honengan. Eskerrik asko denoi. Eta gehiagin luztatu gabe sartuko gara gai nagusian. Gaur pandemiaren kudeaketaren inguruan hitz egingo dugu. Eta, tira badirudi bagaudela momentu batean, neurriak lehuntzen doazen pixkanaka, eta guztiok itxaroten daramagun normalitate hori badatorrela edo gerturatzen ari dela. Eta momentu honetan, apur bat atzera begiratu eta tokatzen zaigu gogoratzea orain arte urte eta erdi luze honetan bizi izan ditugun neurri gogor guzti horiek. Memoria errefreskatu dezazuen apur bat jarriko dugu bideo bat neurri horietako batzuk aipatzen dituena. Ikus dezagun. La celebración mañana de un Consejo de Ministros extraordinario para decretar el estado de alarma en todo nuestro país, en toda España. Nous sommes en guerre. En guerre sanitaire, certes. Por tanto, la mascarilla es obligatoria a partir de que salga esta orden en el Boletín Oficial del Estado. Les masques, se tenir à distance et le gel. Queda, en consecuencia, autorizada la prórroga del estado de alarma. El estado de alarma es un instrumento de nuestro Estado de Derecho. Para nosotros se tiene que mantener el estado de alarma. Pero no porque nos guste que Madrid plantee el estado de alarma, sino porque sin el estado de alarma no tenemos determinados instrumentos para poder tomar medidas si fueran necesarias. Yo ya me expresé ante el presidente del Gobierno español, por lo que yo solicitaba la prórroga del estado de alarma. El PNV no tiene ningún interés en que caiga este gobierno. Se prohíbe la libertad de circulación de las personas desde las 23 horas de la noche hasta las 6 horas de la mañana en todo el país. Nous avons prise, c'est en effet un couvre-feu. La llegada de 3.400.000 dosis de la vacuna de Pfizer. Nous devons aller vers la vaccination de tous les Français. No estamos hablando de un pasaporte que te vaya a impedir o a favorecer el que vayas a uno u otro lado. Estamos hablando de un instrumento. Porque la ley obliga, pero sobre todo porque queremos y porque podemos. ¿Qué otra alternativa hay? ¿Qué otra alternativa hay si no es el caos? Podemos anunciar que en la próxima orden foral se van a dejar sin efecto la totalidad de las restricciones derivadas de la COVID-19. Disculpen. Tira, hau ikusi ostean niri gogora dorkit lehengo urtean nola Nekane Murga osasun sailburuari galdetu zioten ea Sánchezek zergatik erabiltzen zuen musukoa ez doazen beharrezkoa. Eta bere erantzuna nola izan zen, koronavirusa edo izango zuela. Bere garaian momentu horretan zer esan handia eman zuen esaldi horrek, askori zer pentsa eman ziolako neurrien kudeaketaren inguruan, hortik astebetera kasualitatez musukoaren derrigorrezkotasuna ezarri zelako. Eta hasi nahi nuen galdetu zuei, ea nola ikusten duzuen, neurri hauen aplikazioa mandela, ea egoerekiko neurrikoak izan diren neurri hauek, eta ea zuek nola bizi duzuen. Eta tira, Aitor, zurekin hasiko naiz. Ez da, alarma egoeraren kontestu horretan ezarri diren arau partikularrei bagagozkie edo arau partikular bakoitzean ikus dezakegu arbitrariotasun zantzu bat, edo bat baino gehiago, akaso.
baina arau partikular nahi bada arbitrario horiek guztiak bete araztea edo horiek bete daitezen da ez dena arbitrarioa. Eta horria, hasi daitezke hitz egiten autoritarismoaz eta disiplinamenduaz eta bar. Dena den, niri ikuspegi orokor batetik harridura gehien sortu didana izan da, ez da, giza konduktaren plastizitatea zenbaterainoko den. Zan nahi dut, plastizitatea dauka dibidez plastilinak, ez? Zuk molda dezakezu eta gainera aldaketa iraunkorrak eta irreversibleak sarri diezazkio gezu, orain plastilinaren tokian, ez? Jarri dezagun giza kondukta eta niri iruditzen zait pandemiako testu ingurua urte terdi luze hau izan dela behatoki ezin egokiagoa giza kondukta nola molda daitekeen hain tarte txikian ikusteko. Ez da, hori izango nuke. Metafora, no? Bi hortan ikuste baita ere ez, nola faktore importante bat, garrantzitsu bat gizarte eredudanetan esango dugu obedientzien prezio hori ez, eta nik uste hortakore ikusien balio izango baldin balio batzu ikusteko zenbateainako zen merke daun gaur egun, ez, obedientzien prezio delako hori batzu nego kezkauta egon berko denukela eta beste batzuk oso guztua, ez? Eta, bi hortan, esan aterabide poliziala emantzakola besteik ez, gaur egun, izurrite, esango dugu, osasun egin zer ikusiak izurrite batik, eta bide hortan, esan, proletalguen indefentzio totala izen dela nik azpimarrako nukeen lehenengo, oinarrezko kontu ez, ikusiko dugu ez, papelik gabeko pertsonak, etorkinek, beltzin lanin itebenak, txatarra bide zabiltzenak ez, nola, geldiu dien inolako babesi gabe eta hartu dien neurri guztiek izen diela justu perfil horrekin kontau gabeko edo pentsau gabeko erantzunek esango du. Nik hor uste arbitrariotasuna hitz egiten dugunean, arbitrarioa direla neurriak noski, osasunaren ikuspegitik begiratuta, baina badaukatela barne koherentzi bat, begiratzen badiogu gizartean eragin duten disiplinamenduari, apur bat Aitorrek aipatzen zuen plastilinaren adibide horrei tiraka, hau da, erabakiak hartzeko gaitasuna duten horiek sortu nahi duten, edo moldeatu nahi duten horri begiratzen badiogu, ez? Hau da, badago ideologia bat esaten duena, virusak sortu duela krisialdi bat, jakin bagigunean Europar kapitalismoak, bakez euskala zailtasunak lehenagotik ere, 2008-tik arrastaka dabilela burua guztiz altxa ezin da, eta testu inguru honek erabakiak hartu ditzaketen horiei aukera eskaini die zenbait erabaki hartzeko. Izan arlo ekonomikoan teknologiaren inkorporazio izugarri bat legitimatzeko, ez dakit ez, bapatean denokoitu gara telelanera, denokoitu gara, badago robotizazioaren aldeko argudio sanitario bat, robotak ez dira gaixotzen eta gu bai, era berean, masa kultura zehatz baten, aisialdi eredu zehatz baten ugaritzea ahalbidetu duten neurriak, Netflix, plataforma digital ezberdinak, eta bar, eta era berean errepresio forma batzuk ere sakontzeko balio izan du. Orduan, arbitrarioak bai nire ustez osasunen ikuspegitik, baina erabakiak hartzeko gaitasuna duen klase politiko eta oligarkia finantzieroaren ikuspegitik guztiz previsibleak eta guztiz aurrera begirako pentsamendu batekin hartuak gainera, nire ustez. Nik gehitze aldea edo, baina esan danan aritik bai argi gelditzen dela, ez diela inondik inoa erabakin mediko batzuk izan, kalkulo politiko batzuk izan diela urte terdi hontan, eta oraindik ere hartzen nahi dienak, eta orain nahiko argi gelditzen dela peiok esan dunan aria ere ez, edo horrek nahiko argi utzi dola behintzat, nola pandemia izan dan forma bat aurretik jabazet horren eta azkartze prozesu baten sartuan berregitura ekonomiko guztioi posibilitatu ahal izateko, ez? Eta eraberen gaina, hor, komentatu dana, baina zen garrantzi berezi hartu dola kontrol sozialan auzi guzti horrek, eta hor jarri dien mekanismo guztik, eta hartu dien erabaki guztik, ze horren gainekok izan dien gehienak, eskubide politiko eta zibil pila bat urratu edo mugatu dielako behintzat, eta hor ze garrantzi dauken ulertzea behintzat
ze arriskutsua aidan izaten hoi, aurrekarik aidalako jartzen hemendik aurrea etengabe, olako erabakik hartu alizateko, eta gaina esan denakin, jenden baimen edo kontrakotasun gabe, jende guztik, desinformazio guzti horrekin, gezurren bitartez, sinetxi eta realmente ikusten ditulako aukera bakar gisa, ez? Eta gero termino politiko gotan sartuta ere, ulertzea ze utxune aidan uzten edo ze zailtasun aidan jartzen jardun politiko bat aurrera eramateko, eta hori argia izan dela guain arte, hartu diren erabaki guztikin, baina oraindik ere, zuk esan bezun bezala, bai ediela lausotzen erabaki batzuk, baina alare oraindik nola igan ikusten etengabe izugarrizko mugak jardun politiko horri, adibidez Gasteizko gaztetxen egunero gertatzen egon dana azken aste hauetan, poliziakin bertan edo zein ekintza edo jardun politiko mugatzen edo oztopatzen, eta bueno, Orduan, ados gaude denak behintzat, neurriak osasunetikan aratago badutela zentzu politiko bat edo funtzio politiko bat, eta guain sartu nahiko nuke pixkat neurri horien arduradun politikoetan, ez? Aipatu ditugu neurrien izaera eta bar, eta orain aipatuko ditugu apur bat neurri horien arduradunak. Bideoan ikusten balin baduzue atentzia deiten duen zerbait da, beraien artean desadostasun txikiak izan ditzaketen arren, guztiak neurrien aplikazioan adostasuna dutela. Istiluak egia da sortzen direla, baina hori da azkenean giro batean, giro ezezkor batean, beti norbaitek batzuk izaten dute aukera bere ezezkotasun hori modu bortitzean erakusteko. Se producen en ese ambiente actos que son claramente antisociales, que hay que combatir y que nosotros rechazamos. Actuación contundente, y eso lo he defendido siempre, porque hay cosas que no tienen ni disculpa ni perdón en nuestra convivencia y no deben tenerla. Preventivo, pero también medidas de carácter coercitivo. Una vez más, traslado el mensaje de que vamos a sancionar, y vamos a sancionar sin piedad. Pero a mí me preocupa también que empecemos a equiparar el ocio con esto que en algunos sitios ha ocurrido. Porque para mí eso no es ocio, o no es el concepto de ocio en el que yo creo, ¿no? Y la policía está para luchar contra esto. Mano dura ante este tipo de actuaciones. Beraz, nola definituko zenukete zuek sozialdemokraziaren parte hartzean neurriak aplikatzeko prozesu luze honetan? Nadia? Bai, bueno, nik ustet horri importantena, zuk esan dezu argi ez, alderdi instituzional guztik unanimeki edo, erabaki horiek bultzatu dituzte eta indartu dituzte, baina importantena da gaina demostratzea, edo demostratuta gelditu dela kasu hontan ere, edo beste behin, sozialdemokraziak nola, olako momentu baten nun horren argi gelditu dan, estatun eraginkortasun falta teorian euki dezakeen potentzialoi gero realmente gizarten aplikatu alizateko, gizakin ongizate hortan, horren aurren, sozialdemokraziak estatun ahulketa horren aurren kontrako erantzun bat eman beharren, iten duen gauza bakarra dela, etengabe hoi indartzen egotea, ez? Demora guztin agertzen dutelako edo saldu nahi dutelako estatu ebea osasun edo segurtasun horren bermatzaile bakar gisa edo aukera bakar gisa, ez? Eta hoi, evidente, gelditzen dela nolan kapitalismo eta sistema honen funtzionamendu optimo baten interesa indartzen nahi delako etengabe, ez? Eta horren ikusten hor galdera gehi doala, sozialdemokraziak ze jarrera hartzen du pandemia, baina ze jarrera hartzen du orokorren krisi testu inguru baten, ez? Eta hor zer da egiten duten. Bueno, bai, nik uste dut sozialdemokraziak egin duena dela, alde batetik Nadiak esan duena, baina beste alde batetik horrek kausa gisa, gero utzi dituen efektuen aurrean, eskuak burura iaso eta esan hau nola liteke. Adibidez, estatua osasunaren bermatzaile bakar gisa aurkezten duen programa bat martxan ipiniarren, gero iritziaren mailan edo saldu nahi izan dute, ez dakit. Elkarzaintzaren horrelako erretolika bat gizarte zibilean ehuntzen den osasunaren berme gisara. Orduan, nik uste dut egin behar dena dela ezain beste sozialdemokraziaren papela eta bere benetako iritzia zein den jakiteko ezain beste zer esaten duen entzun, baizik eta zer egiten duen ikusi. Hori izango nuke.
Bai, nik uste izan dezakeela jendeak eskandalizatzeko joera sozialdemokraziak egiten duenarekin, eta batzuetan esaten duenarekin ere bai, baina estrukturalki hori dela sozialdemokrazia, sozialdemokrazia kodependientea dela, kapitalismoak ondo funtzionatzen duela sozialdemokraziak, ez? Behar duela irabazia, behar duela dirua, diru hori bideratu izateko, dena delako interbentzio programara, izan osasunera, izan alkiler sozialera, edo izan dena delako neurriak hartzera. Orain krisi testuingurua sortzen denean, eta pastela murrizten hasten denean, bai sozialdemokraziaren gainerako alderdi burgesen programak gerturatu egiten dira, berraktibazio ekonomikoan eta potentzialki sor daitekeen testuinguru iraultzaile ez dut deituko, baina deseo onkor baten aurrean posizio bat mantendu eta horri aurre egiteko danek bat egiten dute. Eta zentzu horretan uste dut interesgarria dela begiratzea pandemiako lehenengo asteetan eta bideoan ikusi diren adierazpenetan esan den bezala esaten zutenari, ere bai. Hor agertzen delako, sok momentu horretan, beldur momentu horretan, agertzen delako euren benetako izaera kareta gabe. Gero, ondorioak eta pairatzen hasten direnean, jendea serratzen hasten denean, tentsioa areagotzen hasten denean, orduan ja nolabait distantzia bat markatu behar dute, baina hor egon zen momentu bat, Voxetik hasi eta sozialdemokrata guztietaraino kongresuan ados jarri eta alarma goera onartu zutena, ez? Eta nik uste dut hori azpimarratzekoa dela urte eta erdi pasadenean ia. Ni uste horrela usteula bere funtzionalitate dozu, ez hemen geldu dala gerillen, olako krisi momentu gogorrenetan, ez? Nola badanak eskutiken helduta juteen eta askotan esan dezuen bezala, ez? Ikuste ditugu interbentzio batzuk eman aldezak ebenak hortiken urrutiratzenak, baina benetan agerilen gelditzeana justu kontrako da, ez da, errezeta berdinek jartze dituela, ez da ipan nola esan, platera ez berdine zukaldatzeko emateko, ez, arrozakin, basmati, txurille, boroile, edo zea ibiliko zu, baina lentejak baina ez dituzu ingo, ez da, ni uste dau, iguala, ez, errezeta kapitalistak behin da berez aplikatzen, inoiz ez dezu hori eraldatzea lortuko. Eta baina bateu, adibidez, Pablo Iglesias bezalako pertsona dertetzie nahi zen, esplikatzen ez zen lorpen da eskerrak sozialdemokraziek hemen ukial izendun eskuartziekin geldua izendu dela, ez da izen bat lorpen bezala seinalatzea, eta aldi berien, konpainz bezalako batzuk, sozialdemokrazietiken urrutira nahi izetie, behien sozialismo barbari bezalako esaldi ez geha horiek, eta gu beste da geha, baina errealitateen ikusi izenduna danak nola eskutigen heldutez, benetan kolpe bat nahi gainin emati beharrezko zanein, nola ondien dana eskutik heldutez. Baten batek zerbait egitu nahi du? Nik aipatzekotan labur da gezurraren elementua seinalatuko nuke. Hau da, sozialdemokraziak askotan gezurra esan behar izaten du bere burua gainerako alderdingatik bere izteko, izan Pablo Iglesias aipatu duzu nahi zen hitz egiten, edo gobernuako, historiako gobernu aurrerako jenaz ari direnan, edo abar. Hau da, ez daukate errealitat egiarekiko konpromesurik esan dezagun, ez? Ez dut esaten, hau da gobernutik egin dezakeguna, ez digu gehiagotarako ematen, eta txarrago litzateke, hau da, ez da malmen horraren politika egiten batzutan, baizik eta adierazi nahi dute aurrera pausu bat dela, jende guztiarentzako begibistakoa denean ez dela horrela, eta zer esanik ez proletargoak egunerokotasunean bizi duenean, nola gordin koronavirusaren agerpenetik, baina lehenagotik ere nola joan den gordintzen bere eguneroko bizitza. Eta behin aipatuta neurrien kudeaketa eta neurri horien arduradunak. Sartuko gara apur bat azken hilabeteetan jopuntuan egon den gizarteko sektore batera, gazteria hain zuzen ere. Azken hilabeteetan ikusi dugun nolabait mediatikoki edo irudi ezberdinak, bai boteioiak, istiluak, liskarrak kaleetan, eta hainbat eta hainbat adierazpen egon dira horren inguruan. Beraz, lehenik eta behin ikusiko dugu zer esan den horren inguruan, eta gero sartuko gara horretan. Esos incidentes que se están repitiendo cada fin de semana y que acaban en agresiones a la Ertzaintza, actos de violencia injustificables. No sé si edocio neoliberal o tonterías por el estilo, pero es violencia. Inolako osasun neurririk errespetatu gabe zenbait orduz izan ziren bertan. Edanean eta prebentzio neurriak bete gabe. Harrika egin diete aurre agentei. Polizia behin botelioia osatuta dagoenean jun beharrian agian lehendik egingo balitu gauza.
detenido a más de 50 personas en agosto y el alcalde Eneko Goia ha dicho que todos serán sancionados por lo que considera actos de violencia injustificables. Bueno, badago nolabait esaterako jokabide zehatz bat izan behar duena biztanleriak eta gizarteak momentu zehatz honetan, pandemia testuinguru honetan, eta badago sektore bat edo badago gazteria konportamentu eta jarrera horretatik ateratzen dena, eta bera da seinalatzen dena momentu oro. Nola ikusten duzu ezuek egoera? Epatuko nuke gazte kriminalizazioak operatu dezakela bi planotan, ez? Alde batetik orainaldian gazteria kriminalizatzeak ahalbidetzen diola erabakiak hartzeko eta egoera kudeatzeko gaitasuna duen horri atentzio fokoa desplazatzea eta eztabaida publikoa interesatzen zaion leku baten kokatzea, da desplazatu egiten du bere erantzunkizuna eta nolabait badirudi gazteek kontzienteki boteioia egin eta boteioi horietan helburutzat dutela birusa edatzea, da gaizkile maximo modura aurkezten dizkigute gazteak eta lortzen dute gainera komunikabide guztiekin eta iritzia sortzeko duten gaitasun guztiekin jende guztiak horretaz hitz egitea, orainaldiko planoan. Baina uste dut etorkizuneko plano baten ere gazte kriminalizazio guzti honek eta apur bat plastilinaren adibidera itzuliz, bigarren aldiz. Esango nuke, etorkizuneko gizartea ere badirela gazteak eta zentzurretan interbentzioa horregatik dela bereziki bortitza gazteen baitan. Gainera, gazte proletarizatu batzuen baitan, ez du baztu behar, gazteria berez gizartean sektore pobre bat dela, langabezia tasa izugarri bat duela, lan aurkitze, soldata baxuagoa dituela, lan modalitate jakin batzuk esleitzen zaizkiola, lan temporalak eta bar, eta zentzu horretan ere desatxikimendu bat baduela gazteriak gizartearekiko etorkizunera begira handitzeko aukera daudena gainera, orduan zentzu horretan ere interbentzio kriminalizazio saiakera bat behar da, ondorengo interbentzio violento bat edo bestelako interbentzio batzuk ere legitimatzeko. Orduan, aipatuko nuke, bai bi plan horietan duela zentzua burgesian ikuspegitik gazte kriminalizazioak. Aburto jaunak zioen ez dela bere hori aizialdi izango dela igual, baina ez dela bere aizialdi kontzeptu, eta hain zuzen ere, aizialdi eredu bat da kriminalizatzen ari direna, horren bitartez gazte proletarizatuenak edo esan dugun gizara, eta horren bitartez orogorrean pobreziaren kriminalizazio moduko bat ere badago, eta aizirako kalea besterik ez daukanaren kriminalizazio bat. Eta hori tipikoa dela esango nuke, hau da, fokua kausetatik aldendu eta arreta desplazatzeko moduak beti on dira, eta gizarte batek, eta naiz orain pandemiaz esklusibokiari, badauzka bere gaitz endemikoak, eta horien kausa gisa, horrelako figura outsider egonkortasun galarazle bat sortu beharra duka, horrelako lastozko panpin bat, gizarteko gaitz guztia biltzen dituena, eta hori gertatzen ari da gazten kriminalizazioarekin. Bueno, Peiok esan duena, ez gazterie badala sujetu bat guztiz proletarizatu dauna, guztiz zaurgarri, egoera zaurgarri baten kokatzen dana, bai, komentaban bezala, bere behar materialak asetzeko zailtasunengatik, baina horrek ere ondorio bezala dukela frustrazio guzti bat sujetu honengan, modu baten, oain forma hortan adierazten dana, ez da ez da oaingo zerbait boteioan hauzie, igual oain areagotu dan fenomeno bat bai, baina aspaltia datorrena, eta eraberen ere bada sujetu bat frustrazio hortatik estatukiko edo ideologia guztiekiko ere urruntasun baten agertzen dana, ez? Eta hor ere existitzen da lotura bat gazteria kriminalizatzea, gazteria ere askotan badalako, estatu igual gutxien inporta zaiona zentzu politiko hortan, ez? Abstentzio maila altuenak dituen sujetu bat ere, gertutasun gutxi adierazten duna politika instituzional horrekiko. Eta orduan zentzu hortan tratatu da, zibilizaziotik kanpo kokatzen den sujetu bat bezala eta kriminalizatzeko oso errexan sujetu bat bezala. Eta karo horre, kartza, bere prozesu violento guzti horiek. Gaina, kuriosoa da, esan da nagatik, ez? Da, fenomeno konkretu bat, haidien saiatzen generalizatzen eta foko mediatikon jartzen, kriminalizatzeko etengabe horrelako auzi bat, argi daunen,
kutsadura tasak ez diena inoiz beti gazteengan eman. Osea, egia da, hasierako momentu baten kutsadura tasa handinak ematen ziela bestelako espazio masibogotan, izan zaitena ekoizpen prozesutan, edo eskolatan gaztek ziela, baina behartuta zigoztenak, eta horrekin ez nahi esan gazterie, ez da nik izan bestelako jendeak kutsatzen ibili dana, ere askotan lotuta, txertaketa kanpainak zen modutan eman dien, ze posiziotan geltu dien beraiek, baina irutzaitela da lan plan, peiok esan duena ez, mediatikoki edo fokoa jartzea puntu zentral baten eta orokortzen saiatzea fenomeno bat, gutxi edo zerikusi gutxi eduki dezakena benetan esaten duten horrekin, ez? Baina, badala, azken finen sujetu bat errezen kriminalizatzen dena, orduan. Hola baita ere, irresponsabilidadien puntu hori, esaten irresponsabilizate, egon gehanien juten ikastetxeta metro masibotan, zera publiko guztietan danak alkarri pehauta inolako ardure gabe esango dugu, momentu baten ez, hori aixialdi eremu baten emateanin, eta konkretuki holako espaziotan derriortuta daudenin bai, baina guk erabakitzen dunin hau egiti ez, hor bihurtzela baita ere esaten gazteiekiko honekiko ez sinizgarritasun falta hori ez, goiti datu zen adierazpen da nahi, zuk esan dezun egin, nire atxikimendu geruta gutxio da honean, goiti datu, esango dugu instituzioekiko eta arduran politikoekiko eta bar. Baina horrekin lotuta ere agertzen zen, talen Bizkarrak esan duenakin ere ez, nola aizialdi eredu bat dan, zera gurtok esan duen etzala berea, bada klase hauzi bat ere, eta argi ikusten da ez, eta oain dela gutxi ere ateratzen zen testu baten ondo jartzen zuten nola hasierako kutsadura tasa horiek bai eman zien sektore proletarizatunetan, auzo pobreenetan, zielako lanera zihoztenak, metron zihoztenak edo zein formatan, eta oain azken aldin udan zehar nola kutsadura tasa horiek azidien, igual bai gazte sektore baten, baina ja beste klase batzuta lotzen dien sektore batzutan, batez ere mandilako diskoteketan, zakizte, baina arazoa beti da, kale hartze hoi, botelloi izan daikena kasu hontan, eta hori lotzen duen sujetu proletarizatuen hoi. Eta mediatikoki jasan duen jazarpenaz gain, edo egunerokotasunean gazteak jasan behar duen jopuntuan egoteko egoera horretaz gain, dago kalean gertatzen dena. Asteburuetan gertatzen dena gure herrietan eta txoko ezberdinetan, liskarrak, kontrolak, kargak, poliziarenak, bortizkeria polizial guzti hori, eta horren aurrean, zein da erantzuna, entzun dugu bideoan, mano dura. Nola ikusten duzu hori? Aitor? Alde batetik badaude lehenago aipatu ditugun zergati politiko sakoneko batzuk eta ziklo aldaketari dagozkionak eta bar, eta gero badaude horrelako zergati pragmatikoago batzuk, gazte jendeak behar du ohitu poliziaren presentziara, poliziaren jardunera, gainera, poliziaren jardun horrek gazte jendearengan horrelako aldaketa kultural bat esartzea du helburu, hau da, konduktan aldaketa bat esartzea. Eta, zentzu horretan, adibidez ertzaintza Euskal Autonomia Erkidegoan esan dezakegu dela kultur eragile garrantzitsuenetako bat, ez? Eta pandemian atera zen kultur langileen defentsa nola egin behar zen, eta gaia pilpilan eta bolo-bolo zebilen, eta ertzaintza ere kultur eragile garrantzitsu gisa zaindu beharra dago, eta ez da egit, paseatzera atera beharra dago, eta gitarristak bere gitarrarekin praktikatu behar duen gisara, ertzaintzak behar du lantzeamen kalera atera, norbaiti begia bere tokitik atera, pare bat elbarritu utzi, eta jende ohitu da bila, eta eskaitezela aztu hor daudela. Esan nahi dut, apur bat zergati pragmatikoagoetara joan da. Peio? Bai, nik berreskuratuko nuke apur bat, lehenago jonek aipatu duen ari bat, ikusten dugu nola interbentzioa ostean sozialdemokraziaren sektore bat ere astoratu egiten den. Sortzen dituzte baldintza denak eman dadin egoera bat, poliziaren soldata igo, gobernu bat onartu zeinak norabide horretan bultzatzen duen, eta bar luze bat, baina ondoren gertatzen denean, eta batez ere gertu gertatzen denean, nolabait gaitxespen bat erakutsi behar diote. Baina iruditzen zait gaitxespen horrek berak posibilitatzen duela
edo bihurtzen duela jasangarri alderdi sozialdemokraten postura. Esan nahi baita, irudikatzen dutelako anistasun bat barne mailan eta nolabaiteko kritikotasun bat edo distantzi bat horrelako egoerekiko barkatu, ondoren errealki eta erabakiak hartzerako orduan inon ageri ez dena ez. Erabaki erreala zein da polizia ereduaren inguruko eztabaida bat mahai gaineratzea, modu zuzenean gainera, zergatik euren burua gobernurako aukera duen alderdi modura, sistema burrosan baita, noski planteatu nahi duen orok, izan beharko lukeelako poliziaren inguruko iritzi bat, eta polizia ereduan inguruko zer esan bat, ez? Ez du polizia gainditze oinelako basmorik erakusten. Nadia? Bai, bueno, lehen komentabetenan aria, ez? Baina nahi bairutzait bortizkari poliziala nauzikin importantea dela esplikatzea, nola hasieran komentatzen egon gana, ez? Neurri arbitrario guzti horiek jendek ere beharrezko iteko modu bat badan prozesu violento horiek martxan jartzea, eta badan modu bat askotan beharrezkoa dana. Eta hor sartzen da gazten aurka emandan kriminalizazioi eta bortizkeria polizial guztioi, iruitzaitena oso lotuta ere agiri dela, lehen komentoet gainetik, espazioan gaineko kontrolakin, ez? Eta bada idea importante bat, batez ere pandemiak eraldaketa nabari bat emandolako espazioan gaineko erabiltze forma hortan, eta gazte kasu honetan bertan burutzen dituzten ekintzekin, ez? Eta hor argi ikusi dela nola ezan berdine edo ezan jarrera berdine ematen espazio publiko bat hartzen da momentu eta gaina interes ekonomikotatik kanpo gertatu daitekeen ekintza bat izan da edo bestelako forma batzutan, ez? Eta horrek nola ekartzen dituen askotan prozesu violento horiek beharrezkoak izaten dienak eta kontrol sozialeko mekanismo ezberdinak kasu honetan azken aldean ikusi egun forma guztietan ematen dienak. Ni uste izurrit honez, ozen laga aldin behigu dala presentzi poliziala normalizazio totala, gure espazio eta eremu guztietan, ez? Zago izurritien aurretik ja pausuek ematen nahi ziren horrekin, ez? Ertzainek pixket herritartu eta ez da nola ze terminota erabiltze zeben, baina, bueno, bai bizikidetza hortak gerturatzeko zea bat ite zeben, eta guain ja guztiz normala, herriko azokan ikusti ertzainek pasiran, edo zein espaziotan gain hartu dugun ni uste fenomenoa dela, ez? Polizien presentzi hori. Eta ez detik igual, peiok esan duen aritiken baita ere, uste normalizazio horren aurrian, gero pasatzeela eta eskandalizaitek dela. Baina, benetan, polizien funtzioa zein da inoiz ez da baztuar, gizarte kapitalista baten, eta emateu horren gehiagik eriek diela salaberdienin, benetan behin funtzio betetzi ez arduratze denin bestea, ez? Errotxapeako zapadatze denin, esate zeden, zea zala, nola dutzen zago ni, gehiagizko ez jarrera desproportzionatua derabili zebela, ez? Nizte desalojo proportzional bat nola eman aldan, ez da, die termino batzu benetan ez diguena benetan pentsatzen duzten, esan du bezala ez, polizien gaindipena, gizarte eredunen gaindipenak nola beterko ze pauso eman berko litzazken, eta denbora osun polizi laguntasun polizidatukiko genuen bezala gizarte kapitalista daten hitzeiti ez, behan funtzio konkretu guztu kontrago dini. Orokorren nagoen azken atalontan hitzein deunakin importantea ala ere remarkatzea fenomeno guzti hauei kritika bat gauzatzek, ez dola nahi esan ere fenomeno guzti hauen defensa bat itea etorren gehanik edo bain botelloian defensore ultrantza. Baizik eta ulertu barraukeula kritika horiek fundamentalak diela eta hoi ez ditea ere eta guk hartzea posizio bat gazte kriminalizatzeko eta bortizkeri polizialoi guztie defendatzeko guztiz hipokrita izango zala berei kriminalizatzeko oinarri edalako dauketen ardura guzti hontan, ez? Besteok ez bagendu bezala eukiko edo gaina ardura exigitzen zaionen erabakimen eskumena ez dauken norbaiti eta realmente erabak ekartzen nahi dien horiek inolako ardura gabe pasatzen dienen. Besterik gabe, aipatu ditugu gaur alde batetik neurri
Pandemia kudeatzeko hartu diren neurrien izaera arbitrarioa eta disiplinatzailea, aipatu ditugu bestetikan gazte kriminalizazioa eta horren ondorio guztiak. Eskerrik asko Jon eta etortzeagatikan, eskerrik asko Peio eta Nadia zuei ere. Eta hemen ikusiko dugu elkar 15 egun barru esiaren alde honetatik.